disko berria eskutartean dugula, Bilborroken egin dugu hitzordua iora, eta ezakit eskenatoki hau berezia dan zuentzat, bueno, a ber, ezaguna bai, ezaguna bai, baina pop rock bila de Bilbao lehiaketa hemen, bai, hemen izan zen. Hemen izan zen, 10. Bai. Edizioa, euskal talderik eta onena, ez? Bai, 98an izan zen, digo, horretzen justo nire lehenengo lanean egon nintzen, eta ez ezan lanetik urten eta ona etorri, super gaizorik gainera, eta bai, gogoratzen dut kontzertua, uste dut izan dela nire kontzerturik tentsoena. Uh-huh. Bai, azkenean jo daukazu hori, lehiaketa bat da, publikoa ere lehiaketarako pres dago normalean, bai, bai, bai. Ez? Normalean dago tensio hori eta bai, lagunak publiko, ikustera bai, ere, ez? Bai, lagunak ikustera, baina gero jende asko badago zergaitik ez nago ni hor eta, ez? Holako holako uh-huh. asko ere bai egoten ziren behintzat eta gero gogoratzen dut Belen Mijango zegoela lehenengoko ilaran eta egiten genutuen, bueno, man jarrita, ez? Eta egiten genutuen gauz, bueno, abestiak egiten eta zerbait apuntatzen zuen eta hori niretzako izan zen super traumatikoa. Bailak agau edo, ez dakizu super tensa, baina bai. Hori izan zen lehenengo aldia, gero egon ginen beste nonos bertsinio bat egiten eta gero kontzertu laburren bat egiten ere, bai. Hemen ere, ez? Bai. Uh-huh. Eta azkenengoa akustiko, bai, apesti pare bat akustikoan edo. Azken boladan ere, hortan ere basabiltzate, bai, ez? Bai. Aurkezpenak egitenan eta hemen, ez? Bai, ez da tokatzen dana da, asike. Bueno, ordutik ona, 98an esan hori, duzu. Bai. Orduan, aldez aurretik agian irabazi zenuten Gazteako bai. Maketa lehiaketa, ez? Bai, maketa lehiaketa aurreko urteko 97ko azaroan irabazi gendun. Eguna gogoratzen dut ere bai, azaroako 22, justo Michael Hutchens suizidatu zen eguna izan zen, Santa Cecilia eguna. Uh-huh. Eta gero hau izan zen, ba, Pirila aldera uste dut. Horrelako detaileak gogoratzen dituzu, gero ibilbide luzea duzu, baina... Baina, jo, adibidez Gazteako maketa lehiaketan gogoratzen ditut egun horretako ia segundu guztiak. Egun oso berezia izan zen, normalean jendea enteratzen da aurretik Gazteakoak deitzen dute eta abizatzen zaitu, ba, irabazi duzula, eta ez da gizar, bintzat horrela izaten zen garai horretan. Arazo bat izan zuten nire telefonoarekin, ez egoan telefono mugikorrik, orduan fijora, eta arazo bat izan zuten telefonoarekin, orduan gu enteratu ginen irratiz, baina ez genekian ere selekzionaturik geundela, orduan izan zen irratiz enteratu, hor gen, joe, bagaude hogei, ez dakit hogei ziren edo, eta gero jendeak botatzen zuen, ez? Eta orduan irratiz enteratu ginen danaz, ez? Orduan izan zen guretzako, super emozionantia, bizi izan gendun, osea, segundu bakoitza, eta niko egoratzen dut, momentu guztiak goratzen ditut, non egon nintzen, zer jaso, bueno, dena. Eta ondoren iritsi zen lehenengo diskoa, ez? Eta hor esango genuen, osea, Maizek, bueno, ibilbidea egiten hasi zela, ez? Bai, hori da, azkenean, orain 23. Urtea egingo dugu, ez, aurten. Elektrizitatea diskoak 20 urte betetzen ditu aurten, osea, ez... Como... Harin esaten da, claro, eh? Claro, da, izan dago, ui, que susto, ez? Egin genituen 20, baina, karo, ja pasatu ditugu ere, bai, orduan, bueno, ostra. Beraz, 23 urte, kantari, bai. Kantugile, eta bai. Talde bereko partaide bai. Izaten. Ez dakit sekreturik daukazuen zea Maizen jarraitzeko musika mundu honetan. Ez, ba, azkenean da bikote ezberdinak moduan, ez? Zuk daukazu bikote handiago bat, ez dela bi pertsonana, eta eraman behar duzu eta erabaki behar duzu bikote horrekin jarraitu nahi duzun, edo harinago nahi duzun joan, edo danon erritmora joan, nor tiratzen duen, nork ez duen tiratzen, hori dana, ez? Orduan lortu duzu, ez? Hori momentu batzutan, ez? Era batean eta beste batzutan beste batean, ez? Eta argi izaten, ba bueno, ba azkenean erritmoa bera izan behar da. Ez bakoitza bere erritmora badoa, ez dago zer eginik. Orduan azkenean ba begiratzen bauz, ez dago, bueno, zer, nahi dugu erritmo taldeak gauza gehiago egitea edo gaudenok joango gara gauzak egiten, ez? Eta ikusita nola aldatu den ere musika mundua, suposatzen dut ere balio handiagoa emango diozuela, ez? Egindako ibilbide horri, ez? Jo, eske ez dugu pentsatu ere egiten, urteak aurrera doaz eta urtero gaude sartuta movida ezberdinetan eta aurrera jarraitzen dugu, ez dago ez dakit zelan azaldu. Ez duzu horren beste hausnartu. Ke ba, eske gainera hausnarketarako denbora askorik ez daukagu, azkenean lanakin, familiakin eta zagizar, ba, taldeak daukan zati hori ezin gara ibili hausnarka eta askotan eta gauza askori buelta ematen, ez? Lana aipatu duzu,
lana baduzu ere ikusia egiten duzunarekin, bueno, oholtza gainean, ez? Musika irakaslea zarelako, bai, ez? Bai, zara eta Moskolan nago azkenengoko urteotan, eta sorte dauka eta hor jarraitzen dudan, mm-hmm. Azkenean beraz, txikitatik izan duzu zaletasuna musikarekiko? Betidanik, ez dut ikusi, osea, nire bizitzaz dut inoiz ere planteatu musika gabe. Txikitatik kantatzen nuen eta txikitatik hasi ginen, bueno, nire etxean beti oso musika mugimendu handia egon da, ez? Beti gurasoak solfeora sartu, osea, nire nebarrebak ere danak joan dira solfeora, bueno, danak atara dute solfeo eta ez dakiz zer da instrumenturen bat hasi eta nik berdin egin nuen. Ahotza ere, zure instrumentua dela gaur egun esan dezakegu. Bai. Ahotza ere, entrenatu, zaindu, bai. Eta, bueno, bueno, praktikatu egiten dela. Bai, azkenean, jo hori, txikitan kantatu egiten nuen, baina gero ja 13 urterekin, oso fana nintzen, ubiren oso fana nintzen, pero oso soratuta, claro, adolesentzia, bai, ba hori, badakizu fijasinoekin. Eta lortu nuen, bueno, nire nebarrebek erosita liburu bat, eta liburu horretan agertzen ziren akordeak, gitarrako akordeak, mm-hmm. eta ez dakizar, orduan, ba, gitarra bat hartu nuen, eta hor agertzen ziren zelan jarri behar ziren atxamarrak, eta ba, holan hasi nintzen kantatzen eta gitarra pizkatxu bat jotzen. Eta kontuak sortzen, ja, dagoeneko? Ba, bai, hartu nuenean, ja, lau bat akorde edo kontrolatzen dituenean nahiko txarto, ba, horretan hasi nintzen, bai. Eta gero irakurri dut, hori esnekiela, eta elkarrizketa prestatzen, ikasketa bidaian elkarrezagutu zenuten bai, taldekideek, Londreserako bai, bidai batean. Bai, gauza, justo, bueno, Pitik eta Asierrek txikitatik ez, oza, txikitatik ezagutzen dute elkar, eta talde bat zuten ere aurretik, Demosti Kuadra ditzen zana. Eta gero unibertsitatean, Asier egon zan lehen hezkuntza egiten, eta Piti musika hezkuntza, eta bere gelan Ruben. Mm-hmm. Ruben ezagutu zuten han, eta bueno, lagun egin ziren, eta gero eurek egiten zuten musika hezkuntza, baina arderaz, nik euskeraz egiten nuen. Gure egilakoek ez, bueno, ez gendun ezer prestatu, ikaizbidarik prestatu, mm-hmm. eta enteratu ginen, arderazkoek joan behar zirela Londresera, eta igual lekua zegoela, eta zaki zer. Eta lortu gendun azkenengo momentuan sartzea, joan ginen Londresera, han ezagutu gendun elkar, eta han pentsatu gendun, ba, bueno, nik kantatzen nuen gitarrakin, eta, uh-huh. eta arduan pentsatu gendun, jo, batzen bagara, zer ateratzen den, ez? Da, bueltan etorri ginen, ba, eurek bazeukaten lokal bat, batu, eta ziginen abestiak egiten, grabatzen, eta hori, segia betera, ja, ba, Euskadi Gazteko Maketaleiak eta... Bai, lehenengo grabatu zen dituzten kantutxe batzuk, eta horrekin abiatu zen duten, ez? Hori da, bai, ikusi gendun gustara egon ginen, eta aurrera jarraitu gendun. Gaur egun ere lokalean ordu, horren beste ordu sartu behar dira, gero zuzenean esaterako kantu bai. Berriak defendatzen. Ko? Hainbeste ez da behar, hainbeste, ba, zean, oza, beste gauza batzuk ere, oza, lokala beste gauza bat zen ere, mm-hmm. batu egiten ginen ordu piloa ematen genduen, ez genduen etxerik, orduan zure etxea zen libre egoteko, guraso gabe, zure bolara, ba, litroak egiteko eta lagunekin egoteko. Orduan espazio asko erabiltzen genuen, musika egiteko ere bai, ze pio bat ordu ematen genituen jotzen. Orain ez ditugu hainbeste ematen, baina guk mantentzen ditugu bi ensaio astero. Jendeak normalean ez du hori egiten, baina eske guk beharri izana daukagu. Eskapatzen bazaigu oso insegurua gara eta orduan osun paraienen paranoiatuta egoten gara. Orduan bueno, beti ikusten duzu beraiz norbait nota hartzen igual horrela hori galitu zitzaidan buruan eta horraitezko, benka, bi ensaio. Ez, baina normalean behar dugu. Bueno, azketan, jo, bizitzak eramaten zaitu leku ezberdin askotara. Orduan, kontzertu bat baino lehen ondo dago jakitea zer gertatu zaion zure lagunari aste horretan edo igual bi astetan ez duzu ikusi. Orduan, nahiago dugu batu pizka bat eta ikusi zelan gauden danok, ez? Bueno, behintzat guk horrela egiten dugu normalean. Gero, kontzertu asko badaude, ez ditugu horrek bi ensaioak egiten, ez? Ez berdina da. Hartzen duzunean, baina orain adibidez, ba, da gaudela kontzertuak baditugu, baina ez direla hain jarraian, ba, bueno, ba, bai, ensaioak behar ditugu guk, bai. Gaur eguna, atera diskoa, atera bai. Duzue, amargarrena, bueno, badago beste bat, ez, bertxe. Hau da, amargarrena, baina estudioko 9. da. Hori da, hori ez, da. Gero, 20 urte bete zenituztenean ere, ba, disko berezi bat egin zenutelako. Hori da, remixena. Remixena, da. Eta, bai. Barrez, bueno, amargarren diskoa bai. Eskutartean, zuzenean aurkezten, eta harrera oso ona izaten ari da. Bai. Bueno, ez harrera agortua, kartela eskaitzen bai. Ari zarete. Bai, leku
nahiko txotan, ba, superposik, gainera jo, egin genuenetik lehenengoko, bueno, badakizu beti lehenengoko kontzertua dela segulako kagea, ez? Eta bueno, egin genuenean lehenengoko kontzertu hori... Horrein dikere bat urduri egoten da. Claro, bueno, abestiak lokalen egiten dituzu, eta bueno, ba, oso ohituta zaude, ez dakizu funtzionatzen duten edo ez... zuzenekoan, ez? Eta izan zen kontzertua hasi egin gendune Lizarran izan zen, eta izan zen pasada bat, super gustela, eta esan dut, venga, funtziona, eta bale, zehala, zike, hau behintzat gainetik kendu, ez, hau tensiñoa, eta oso, oso gustora. Bilbon sarrerak agortu, Donostin ere. Bai, oin zabaldu dugu beste data bat Donostin, sortzian, bai, sortzian justo dana salduta dago, eta zazpia. Zabaldu dugu, aber jende animatzen den, sarrera gabe gelitu direnak, ba, hor aukera badaukate. Eta gitorrek bertigo pizka bat ematen duen, edo azkenean da, behira, nik hau egin nahi dut, bueno, aretoa bete eta ikusi nahi dut. Ba, ez, azkenean areto majoak dira, ez da esagerazio bat. Orduan tensio hori ez daukagu, olako areto bat beteta egotea badakizu berotasuna egongo dela. Beitu ba, antzokian egon zinean eta sekulako, osea, sekulako ambiente egon zen, superpolita izan zen. Nik horatzen dut, egon nintzala kontzertu taz aparte, osea, bi egun flipatuta, superposik. Ze oso emozionantea izan zen, ez? Dana, bazkenan horrelako aretoetan eta beteta egotea hori lortzen dozu. Orduan, da sekulako subidoia. Ezkene, ez bi egun, ba, humore honekin, eta normalean hori ez da inerreza lortzen, ez? Hala ere, atera diskoa, bueno, izenan jarri dirozue atera, bai. Eta baduzue asmo bat ere, ez? Euskal Herritik ateratzeko. Bai. Bueno, beti bili gara, o sea, emoten du dala, como, venga, joango gara, atera, ez, ba, atera gara beste urteetan ere. Aterak markatu nahi duena da, barruan daukagun guzti hori ateratzea lasaitasuna handiz. O sea, eta tranquil, da, lokaletik atera, etxetik atera, Bilbotik atera, mundutik atera, ez, sin más, da mugimendua egotea. Ez, eta lasaitasun handiz, dana ateratzea, eta tranquil, tensiño barik, azkenean oso tensio ibiltzen gara, ba, azkenean sentitzen dugun adierazteko ere, bai, ez? Eta bai, ba, aterako gara, datorren, bueno, egun batzuk barru bagoaz Europara, eta, bueno, gongo gara Berlinen, Amsterdamen, eta orduan bagabiltza, ez? Baditugu kontzertuak, bueno, Madrilen, Valladoliden, Salamankan, eta horretan gabiltza, gero festivalak ere, pare bat ja baditugu, dala San, ateratzen lekua, eta gero Benikasinen, eta hori da San da Benikasin egiten dena, eta Tsunami Gijon, orduan bagabiltza ateratzen, eta oso gustora. Diferente doa zean maiz Amsterdamera badua, edo, bueno, ez da geto. Bai, ez da berdina, Donostiko kontzertuan badakigu egin alditugula gure ia bi ordu horiek tranquil, eta Amsterdamera, ba ez, ba, egin behar dugu kontzertu laborrago bat, ba, jendeak esaitu hainbeste ezagutzen, eta bi, ia bi ordu egotea, ba, jendearen txako izan leike nahiko tuboa, ez? Orduan, ezagutzen ez duzun talde bat, ba, azkenean horrelako momentu baten, ordu tapiku egiten baduzu, asko ser efektiboa izaten da. Baina, bueno, ez dakigu, ikusiko dugu ere ze jende etortzen dan, eta ze mugimendu dagoen, eta arduan aldatu geinke ideia ere, bai, segun... Bai, ze gaur egun ere musika kontzumintzeko era edo aldatu da, ez? Bai. Bueno, gu ezagutu dezakegu Amsterdameko talde txiki baten musika, ez? Leku askoz be gehiagoetara heltzen gara eta jakin gabe, ez? Hor daukazu Spotify eta hor bere estadistikak eta bere algoritmoak eta eramaten zaituela. Hori da. Batean deskubretzen duzu. Oraindik euskal musikarekin nahiko kurioso izaten da, egiten duena da euskal musika guztia lotu eta berdin da zein den, ez? Bai, eta batzutan zu ere ikusten duzu, hau entzun dut eta ona eramaten nau. Claro, hori da, ez? Orduan, bueno, ba, joango da, gauzak aldatzen joango dira, ez? Estilotan igual gehiago sartzen, baina, bueno, bai, aukera askoz ere handiagoa da, ez da, zertan inorri bili behar lio bat egiten zure diskoa lortzeko, ez, internet bidez badago. Bueno, hori datorrena, baina errepasua egiten, ze Amaizen ibilbidea aipatu dugu, 10. Diskoa dela, baina urte bat esango nuke bai dela, pizka bat, ze Amaizen ibilbidea aldatzen duela, 2010 era diskoarekin. Bai. Zeigarren diskoa uste dut izan zela, bueno, izango da, ez dakit, egin beharko nuken hasieratik. Ez, baina hortxe ere, bueno, erabaki bat hartzen duzu, ez duzuela dendetan salduko, internet bidez, eta
kasualitateak edo ez dakit, patuak disko horretan data egon zena beste eta kukutxaren eta kukutxarena kantua zaharra zela, baina bueno, diskoan jarri zenutela ez galtzeko eta kuriosoa bada begira bi kantu hoiek nora joan diren, ez? Bai, gauza san, justo aurretik beste disko guztiak erabaten edo beste baten egin genituela disketxeekin edo norbaitekin. Eta heldu zan momentu bat, ja, egon ginela gorroraino. Eta arazoak jartzen zizkiguten distribuzioa egiteko. Orduan, klaro, buruari eragin behar diozu. Ez da, egingo dut berriroaren norbaitekin edo buelta bat emango diot distribuzio horreri. Orduan, erabaki gendun, hori diskoa banatuko esela egongo ez dendetan ez interneten ere ez. Azkenengoko, lehenengoko kontzertuetan, 10 kontzertu egin genituen. Eta kontzertu horietan, sarrerarekin batera, 10 euro ordainduta diskoa zeneukan. Eta arduan hori bai izan zela, jendea urduritu egin zen, ez dakit zer gertatu, eta dena saldu genuen. Osea, sarrera guztiak, leku guztietan, eta kolak eta danetarik egon zen. Orduan, momentu horretan, gero ez genuen izan arazorik distribuitzeko, horren ostean, zizkibuten ateak itzi, eta, bueno, ziginen diskoa zabaltzen. Baina, klaro, negua jandata bestia egon zen hor barruan. Gauza ezberdinen gatik, nire ustez ere situazio politikoak ere eragina izan zuela, momentua dena, abesti horrek jendea zoratu egin zuen. Baina kuriosa da jendea oraindik zoratu egiten duela, eta orain jendeak ezagutu egiten du eta flipatu egiten du abesti horrekin, ez? Orduan, karo, horretxako gozada bat, zer esango dizut. Bueno, aipatuko nuke ere bideoklipa, baita ere, bueno, zein euskuntzarekin egin zenuten, oso zentzilloa, baina jendeari ere, bueno, baina ezke behiratu hainua moioak nola egiten duen. Bai, izugarria. Ingen duen justo, bira horretan, Tolosan ingen duen, Bonberenean kontzertu bat, eta kontzertuaren ostean, tipa bat etorri zitzaigun, eman nahi dizu eta hau, erabili nahi duzuen erako. Bale, hartu genuen, eta horrengo kogunean gogoratu, eman digut ezagizar, da jarri genuen DVD-a, eta ateratzen zen hainua moioa, zein hizkuntzan negua jandata egiten. Negua jandata zen abesti bakarra interneten zegoena. Baina berak egin zizkugun beste bat, hartu zuelako akustiko bategaitik, lortu zuen ez dakit nor, eta beste abesti batekin ere egin zigun zein hizkuntzarena. Flipatuta galitu ginen, negar baten bideoa ikusten. Orduan, berak itxi zuen bere telefonoa eta dena, eta izan zen, egun batzuk pasatuta, berarekin hitz egin, eta nahi duzu gure bideokliparen protagonista izan, da bai. Da horrela atera zen, osea, kasualidades ez da. Kasualitateak, edo mandu. Dana kasualidadea, osea, batzutan emoten du hori, gauzak etorri egiten dirala, era oso positibo baten, negatiboetan ere jasotzen da askotan, baina kasu horretan dena oso positiboa izan zen, eta... Guzti horrek ere eman zintuen, ez? Arrakasta horrek orkestra sinfonikoarekin kantatzera. Bai, urte askoia pasatuta. Urte batzun pasata. Bai, eta hori izan da, hori izan da pasada bat, increíble. Ez que, azkenean gauza kainarin doazen ez, ez daukagu benetan disfrutatzeko momentu hori zuen. Dala hilabete bat, egon gara ere First Saturday jaialdian, egon ginen Bilboko bandarekin eta mila hotzekin, bai negua eta bai elektrizitatea jotzen. Eta enaiz orain dik oso konstiente, ez dut bideoa ere lengogunean emon zuten, eta enaiz oso konstiente, baina horrek gauza dira pasada bat. Gente guzti horrek. Eta superpolita, eta adibidez gauza horietan ez dugu, osea, etorri zaigu, ez? Eta hori izan da gozada bat. Orkestakoa izan zen, jo, eski arregloak, guri deitu zigutenean, hasiera nik esaten, jo, eski segun ze arregloak diren, nik entzun dituan abestiak, olan orkestakin, abesti rockeroak, edo poperoak orkestakin, esaten dira pizkatzu, ez, eta flipantea izan zen. Zuberre politak dira, bai. Pasada bat, elektrizitatean igo horatzen dut, pasatu ziguten soinu midi zerrado bat, baina oso txarra, eta joen egar baten. Eta deitu nion Fernandori, zelan kantatuko dut nik hau, zuek jotzen duzuen bitartean. Osa, dago puntu bat, dala, esagerao, ez? Eta orduan, gozada bat, hori ametsak, eta hori konturatu gabe, ez? Baina badinotzut, azkenean da, azten zara atzera begirat, ez, jo, etu,
Bueno, eta zean maizi esker, jende askok ere, bueno, Rekalden gertatutakoaren berri jakindu, Kukutza Gaztetxearekin gertatutakoaren ahotsa izan zareten musikaren bitartez. Bai, bueno, eta justo... Eta memorian agian igual geratuko da, ez? Ba, abestia hor gelituko da, ez? Jo, guk abestia egin genuen hori euren 10. urteurrena ospatzeko, eta oso gustora geltu ginean, gainera kolaborazioekin eta hori dana, eta gero gertatu zena pasada bat izan zen, oso gogorra uste dut danontzako. Izan zen humila zino oso handia, eta bueno, orain behintzat, ia handagoen etxea amaituta dago, baina zenbat urte egon da hori itxita hor, ezer gabe. Ezente urte, eta, bai. Jo, oso tristea, egiten zuten lana izugarria zen, oso zabala zen, jende askorentzako lekua, mierda bat. Eta da, azkenean udaletxek horrela, bueno, behintzat Bilboko udalak horrela funtzionatzen du kausu hauetan. Asi que ideal. Orain, aipatu ditugu kantu batzuk, orain 10 kantu berri, bai. Zuzenekoetan buru belarri sartuta, bai. Promo eta elkarrizketa aparte ere, ez? Zuzenekoak eginez, prestatzen, ensaiatzen, eta nola egiten da... kantuen zerrenda. Ba, berriak, suposatzen dut, bai, baiet. Jo, azkenean berriak esartzen dituzu. Ba, kontzertu luze hauetan, daukagu hainbeste arazorik, ze azkenean disko honetatik 10 abesti sartzen ditugu, orduan bat gelditzen da kanpoan, ez da hainbesterako sufrimendua izan. Baina, karo, sartu behar dituzu beste pio bat abesti, egon behar direnak, ba, komentatu ditugunak, Kukutza negua, elektrizitatea ere egon behar da. Eta badaude beste batzuk, Koiu abestia, jendeak eskatu egiten dituena, Bibihotz, osea, ze azkenean igertzen da momentu horietan sekulako ambientea dagoela kontzertuetan. Orduan, karo, Oso zaila da egitea. Zuen artean koruna egiten duzu, eh? Bai, azkenean. Heltzen da momentu bat, igual, nonok eska, jo, ba, igual abesti hau zarra hau errepekatu beharko genuke, edo berriro hartu, eta... Bai, berregin batzuk egin dituzu, dinot. Ze azkenean, ba, denborarekin ere, ze amaizen soinua aldatzen joan da pizka bat, ez? Baina azkenean hori... Kantatzeko era ere, ez? Hori zuzenekoetan egiten da. Azkenean... egiten duzun dena azkenengoko momentura doa. Orduan beste abestiak ere naiz eta ez igerria inbeste, baina negua ez dugu berdin egiten 2011an egiten dugun berdina. Osea, bai, estruktura eta hori dana berdina da, baina azkenean jotzeko era eta mugitzeko era ez berdina da. Hori aurtengoa da, bari gertatzen da beste guztiekin. Beste guztiekin. Bai. Zegia da, Aiorak kantatzen duela diferente lehenengo disko horretatik, bai. Egunera arte. Bai, oso diferente. Hasieran mina handia ematen nionik nire ahotsari eta orain ez diot hainbeste mina egiten, behintzat saiatzen naiz ez egiten. Terena asko zere gustorago nago. Bai, nire adibidez elektrizitatea bestia entzutea original asko kostatzen zait. Ah, bai, eh? Bai. Bueno, entzuleo giza ez dakit, ez genuke sumatuko baina, bueno. Bai, asko, nire asko kostatzen zait oso. Ez nire energia txako, daukana. Bai, energia badauka, baina ahotsare apurtu egiten dut. Orduan, ose, entzuterakoan mina ematen dit da sentsazioa bat, ui. Ike loka. Ez, jo, azkenean... Bai. Kontu zibili bat gara horretan. Gainera hori, zuzenean grabatu zenuten disko hori ere, ez? Ez. Zuzenean estudioan nahi dut ezan. Estudioan gure disko denak lehenengokoa izan ezik, denok batera grabatzen ditu, baina gero ahotsak errepikatu egiten dira. Bai. Azkenean tenso zaude eta orduan toma ezberdinak egiten dira. Lasaia goteko. Bueno, azkenengo urteetan ere ekoizle lanak ere bilatu dituzue, ez? Pizka bat, bueno, beste begirada bat egitzeko, ez? Kanpoko begirada esango genuke, ez? Eta honetan ere, ba, honetan ere aurrekoak Deifalenekin egin genituen, eta hau ba, Kanpirekin egin du, Carles Kanpi Kanpon, Betusta Morla eta Jorge Drexlerrekin egiten du lan, eta super gustora, 9 egunetan grabatu dugu garaten, eta berak erabaki zuen, norekin nahaztu nahi zuen, norekin masterizatu, eta berak eraman zuen guzti hori. Berarekin lan egitea super erresa, osea... Zuek ere itzi egin diozu, ez? Bai, azkenean... Azkenean, abestiak egiten dituzunean, normalean, behintzat gure kasuetan, ez da, hainbeste aldaketarik egoten zuk planteatzen duzuna abestiarekin.
Osea, bestia berez eginda dago, ba, gure kasuan izan da, ba, tempo aldatu, sarrera pare bat laburtu eta amaiera pare bat laburtu. Osea, olako, horrelako gauzak, ero bai berak sartzen ditu amaiera beste gauzak. Amaiera sartzen duzunean, igual musika. Ba, musika, ez, bai, jarraitzen duzu musika egin, edo hasiera abestu baino lehen, ba, igual lau buelta egin beharrean, ba, bi egin eta horrelako gauzak, eta temporen bat jeitzi, klaketaren temporen bat jeitzi, edo igo, eta horrelako aldaketak izan dira gehien bat, ez? Oraingoan sintetizadoreak ere badaude, gainera. Zuzenean bai. Zure esku daudela. Bai. Bai, hiru abestitan egiten dut zerbait, da, pentsatuko dut abesteren baten sartuko dudan, baina jo, eske, gustatzen zait ere, ez, bueno, azkenean gustora nabil horretan, baina deskonzentratu egiten naiz pizka bat, eta nahiago dut abestiaren nire lekua iztea eta ez ibiltzea beste gauzetan. Baina, bueno, joango naiz sartzen. Hora, da, bagoneta bat naizelako, azkenean, jo, ibili barzera, pentsatzen, oh, nondago nota hemen, eta bestea bateratzen zaidan, ez, barrezago egiten zait, bakarrik kantatzea, hori da. Horregaitik izango da, igual, gero beste 23 urte pasauta, ja hori kontrolatuta aukiko dut. 23 urte pasata, esan duzu. Nola claro. Ikusten duzu etorkizun laburra, ez aterako uda. Bai. Jaialdi gehiago, kontzertu gehiago. Ba, espero dut kontzertu piloa izatea, gero aukera izateare opor txiki batzuk izateko. Eta bai, ba, jotzen ibiltzea eta urte osoan zehar, datorren urteari begira ere bai, eta ber buelta bat ematen diogun elektrizitatearen 20 urte oneri, ibili gara soratuta honekin, baina ez dakit, azkenean uste dugu dela oso momentu oso polita, elektrizitatea guretzako oso garrantzitsua izan zen, eta orduan, Bera sorpresaren bat, etorriko da? Bai, erabakitzen dugun edo pentsatzen dugun ze sorpresa, baina bai, zerbait egin beharko dugu. Bueno, ba horrekin geratzen gara, eskerrik asko aiora. Eskerrik asko zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.